badirudi sexualitatea dela zerbait intimoa, etxekoa, gizartean zer ikusirik ez duena eta efektibamente ditugu influentzia pilo bat. Eta pizka bat nahi dugu ikertu nolakoa den gure erotika eta nola garatu dezakegun bihurtzeko propioagoa, zaurgarriagoa, hurbilagoa, elkartzen gaituena. Orduan ikusiko dugu pizka bat nola kapitalismoak eta konsumo sistemak eragiten digun gure erotikan, gure maitatzeko moduan, gure desirak izateko moduan. Eta ere beste alde batetik dago beste konsumo mota bat, non ni hautsita nago eta terapian konpondu naiteke. Eta horrela orduan, hor erdian dagoen eremu guzti hori, interakzioan dugun eremu hori da oso zabala eta oso polita eta jolasaren bitartez, ideia da pizkatxo bat esploratzea bi ordutxetan nola eraiki dezakegun gure erotika, gure etikarekin eta gure desirekin pizka bat alineatuago.